Arreta eskatuko dizuet e, muralari, nekit bisualeko lagunek egin dute, azalpen bat ere eman dizta gukezu, e, ia zer eta nola egin duzuen minutu batean. Kaixo, egun ondan hoi. Bueno, goizian ziarre ikusiko sinuten hemen jasotzen jungala e, dako ideia nagusi danak. E, hemen dikazitza, e, diploma banaketan bueno, ipatu da, ba, bederatzi E, lan taldea ere lakuepea barroan euskal sektore publikoan kudak eta aurreratua bultzatzen. Eta bueno, gero e, pasauga e, osoko bilkurara, atal honetan jasodia e, ideia ezberdinak. Alde batetik, bueno, dana enpresen esperientzetan oinarritxuta, ba, ze zailtasun daren gaur egun sektore publikoan, ez? Ba, berrikuntzarako Almena baliabide falta dagola, denbora gutxi, e, langileen oiturak aldatzeko sailtasunak, e, komunikazio arasuak, e, adierazliak zehazteko falta eta eh e, ba, guzti ba honen balixua ikustarazteko e, falta hori eta bueno ba bebai proposaudia eh ideia honeanak ba nola gain ditu bueno soluzio batzuk e, esaterako ingurumen egoki bat sortzia, e, beste pertsonen gaitxik e, ikastia, komunikazio bidiak errastia, esarpen eta jarraipen taldiak e, sortzia, e, jendia motivatzia, malgutasuna bultzatzia eta balixua ematia. Eta hortik, e, eta eraditzugu 2008ko erronka ezberdinak. oni e, honi jarraipena ematia, pertsonak e, gehiago implikatzia, e, bizkortasuna eta efizientzia haunditzia, e, eredu hau erakunde osoan zabaltzia, departamentu ezberdin laguntza emanez, e, zerbitzuen berme haunditu eta e, esperientzia hau dana beste toki batzutara zabaltzia. Bueno, gero e, azalpenian bukaerakoan ideia ezberdinak e, irten dia administrazio publikoan inguruan, e, ideia ezberdinak proposaudia udana bultzatzeko eta mejoratzeko, e, adibidez, jarribiadian helburuak gutxi zatia, transparentzia, e, politika beti ekonomiakin lotuta jumbia dela, e, selekzino sistemak martxan diela, eta e, aurrera begira helburu elburu batzu bai zehaztu biadiela epe, epe luzera. E, mireneko inazalpen berdina zingo dozku, euskera zulertu ez da benak e, ulertu. Bye. <laughs> eh, bueno, como bien ha explicado Miren, hemos hablado primero de qué es un poco QEPA, ¿no? las personas que están trabajando para sacar adelante este proyecto y implantar un poco la gestión avanzada en el sector público. Primero hemos hablado de dificultades que se han encontrado diferentes empresas en este ámbito, luego han hablado también de cómo han conseguido hacer frente a esas dificultades y cómo ellos han, han trabajado en equipo, mejorando la comunicación y poniéndose... Eh, unos objetivos, han podido hacer frente a esos, a esos retos. Y luego han hablado de los retos que les eh, esperan en el futuro, en ese de 2018, pues a qué tendrán que hacer frente. Después os habéis dividido en cinco equipos, donde habéis visto diferentes eh, trabajos que se han hecho en diferentes temas. Y finalmente hemos tenido a Carles explicándonos un poco, sacándonos un poco de la zona de confort, y explicándos un poco pues, cómo él ve el sector público, la administración pública y cuáles tendrían que ser esas ideas de mejora que, tendríais, que tendríamos que implantar para que el futuro pues, fuera mejor. Y eso es un poco el resumen rápido en castellano. ¿Sondo? Eta bukatzen e, joateko, iruditzen zaigu, evaluazioa ere, praktika honetan sargenezaken gauza dela eta evaluazioa egingo dugu, gaur egin dugun jardunaldi horrena. Edo kasutan imeilez ere jasoko duzu, evaluazioko horri bat gero lasai ederrean zuen bulegoan edo ba, egin dezazuen. Baina jolas baten moduan ere e, egitea pentsatu dugu gaurko ba, jardunaldi honen e, evaluazio. Horretarako, zuen sakelekoak ateratzeko eskatuko dizut. Aplikazioa da itxi behar da, pixkanak egingo dugu eta bestela badak izue, egieko lagunak hemen egongo direla eta informatika kontu ez asko dakiten ez, laguntzeko moduan izango direla. Aplikazio horren izana, Kahoot da, angoian idatzi da dago, K-A-H-O-O-T, hori zuen... E, e, Apple Store edo Google Play horretan bilatzen baldin baduzu, jeisteko moduan izango zareten. Eta, e, behin aplikazio hori jeitxita, hiru gauza kontuan izateko eskatuko dizuet. Nik bat edo ez bat eskatuko dizue aplikazioak, gero pantailan agertzen da nickname hori, beraz, kontu izan, zei hartzen duzuen. E, behar aurre ez da, maitasuna direzpenak egiteko eguna, beraz, normal xamarra jarri badezpada. Eta, E, galderak agertuko dira ondoren pantailan eta pantailan galderak ikusten dira, baina zuek zuen aplikazioan kolorea besterik ez duzu ikusiko. Alegia, aukerak ematen dira erantzuteko eta hor koloreak agertuko dira zuen sakelekoan. Galdera, lau aukera, lau aukerak bakoitza kolore bana zuek pantailan koloreak bagarrik ikusiko dituzue, ez aukera osoa idatzita. Eta gero, jakina, galdera bakoitzak denbora jakin badauka erantzuteko lo hartzerik ere ez da komenitita batean egin behar dugu. Hortaz, e, guztiok e, kajut hori e, lortu baldin badugu eta sakelekoan instalatu baldin badukagu dagoeneko, zenbaki bai jarri behar da, geinpin bat da zuen ez izena. Bain, zenbaki erakutsiko dizuegu, nolabait ere, galdetegi hori zuen sakelekoan kargatu dadin, Bon, kajut.it jarri e, barko duzu egian, eh, orgoiko e, laukitxo horretan. Eta horrein zenbaki bat. Hori da, gure galdetegiak daukan zenbakia. Zazpi lau, bi, iru, bost, bost. Irubi, iru, bost, bost. Eta gero, zuen ezizena izena jarri beharko duzu. Bueno, boste hon da berrogeita marra garrapatu arte, bera gongo baina pixkanaka Hoita emez hortzi, inork arazorik badu? Berrogeita lagorietan utziko dugu? Berrogeita bost? Bate-bate gatzera egin du?

Menos mal que has venido, Carla. No sé lo que hubiésemos hecho sin ti. Tira, Arguida Go, Berro y David Laguna que Carlos Ramírez en Itzale y Sandela Orena es Andante. Urrego Valdera, ¿qué formato utilizaríais en otras jornadas, en las siguientes jornadas? Gorria, los chocos para elegir en cuál participar. Morea, las exposiciones plenarias de experiencias. Laraña, las presentaciones con vídeos y audiovisuales. Edo, Verdea. las ponencias de expertos Aurrera begira zer indartuko zenukete Argidago txokoek naiz hitzaldiek eh, indar handia daukatela nahiko parekotzu beraz datu zen urteetan indartzeko gaiak badira nahi atera bintzat zuen ustez, bai txokoenak baita itzaldiak ere. Urrengo aldera, irugarrena, beste bi falta dira, por qué has participado en esta jornada? Gorria, para relacionarme con personas, amigas y compañeras. Morea, porque me interesa lo que hace QEPA. Laranja, porque realizaba presentación o recibía reconocimiento de buenas prácticas. ¿Entendido? ¿CS? Ah, carta de servicio. Olvida. <laughs> Eta verdea, para participar en la Semana Europea de la Gestión Avanzada emaitzak, QEParen gane interesa nabarmen erakusten duzuelako, horregatik etorreza erete gaur hona, ez da senale txarra. Azkene gobaldera. Te llevas de la jornada alguna idea que te gustaría aplicar en tu organización? Sí o no? Bai ala ez. Como pa decir que no. Ke pausa dramatika, ez da, hemen luzatzen ari gara. Hau, en fin. Erantzuna egin egin nuke. Ah! Zei hau daude, gor, ez dute gaur, ez dut ikasi, behar bade, baina etxera ez dute zer eramango. Hortaz, era eh, honetan, kajut honekin eta zuen iritzia jakin da, itxiko dugu eh, kontua. Agur esateko gara da, egia esan, ordu ere, nahi kondo, ordu biako gaita osgutxia, azkarreta egoki egin dugu. Eskerrik asko guztioi, QEP-ak antolatu duen ekitaldi honetara etortzea gati, kudeak eta urreratuaren, ogeita irugarren, Europa sartu duen ekitaldi honetara etortzea gati, datorren urtean ere, orte mezen gogoitzu, etortzea itzela nahiko genuke, eta ezaztu, datorren urtean, bi urteroko itzordu bat badagoela, lehen ikusi dugu, janire nire zeke esan digu, maiatzaren ogeita laguan eta ogeita guztiaren izango dela kongresu hori bilbon, eta zue ikuste ere espero dugu. Joan aurretik, autobusan etorri zaretenok, autobusa Txile kalean, hemen atzeko kalean, alde beneko honetan, izango duzue zuen zain, Chile kalean beraz autobusa, bilbora edo donostiara zoaztenok. Ezkarrik asko beste behin zuen, arretagatik eta bestatak. Aplausos.